Isili dago, kaia barrenian, ontzi txuri poli bat, uraren gainean. Goizeko ordu bietan, ateratzen gera, arrantzaliarekin. Hemen beti musika zeuan, beti kantatzen, etxien bebai beti kantatzen, baina nolabaitxe musika akademikoki nik ez neukan inungo referentziarik familian eta ez inunez. Nik esaten dut personiak, bultzin bihako lapuskat berak gogua daukan lekuti. Bestela gogorra da mundua. Nire amandako musika azkenean da bizitzia, ez? Nire amak ez dago momentu bat, ez dago minutu bat, ez dago musikan pentsatzen.